Ja, orain. Vale, orduan. Ze gauza jarri ditugu aurten egelan. Jarri dugu alde batetik, hemen ikusiko dituguna, demo student, edo euskeraz probarako ikaslea deitzen dana, H5P, Booklet, Safe Exam Browser, eta attendance, edo bertaratze erregistroa, horri buruz bidali genuen eskuliburu bat, eta ez neukan pentsatuta kurtso honetan azaltzea, baina jaso ditugu email batzuk eskatuz pixka bat azaltzea, orduan jarri dugu hor bukaeran. Demo estudiantarekin hasiko gea, bueno, probarako ikaslea. Zertarako balio du honek? Danok dakizue egelan, orain arte, zegoela, eta jarraituko du egoten, rola aldatzeko aukera bat, gero ikusiko dugu non. Eta hor, ikasler gure erabiltzailearekin, ikasler rola hartu genezake. Baina, hori, eta ja hor bertan agertzen zen mezu bat hori azalduz, hori ez da perfektoa. Ekintza hori eginez, ikusten daukagun ikuspegia ez da zehatza ikasleek dutena. Daukate desberdintasun batzuk. Orduan, konfinamenduan, jende askok eskatu zigun ikasle erabiltzaile bat, batez ere, sortzen ziren galdetegiak ikusteko eta bere konportamenduan, jakiteko zehazki ikasleek nola ikusiko zuten. Orduan, horretarako jarri dugu hau, demo student edo probarako ikaslea. Hau, egelan bloke bat da. Gero ikusiko dugu zer dan bloke bat, da nola jartzen den. Eta, probarako ikaslea erabili nahi dugun kurtso guztietan gehitu behar dugu blokea. Orduan, 3 irakasgai ematen baditut eta bakoitzak egelako gune bat badauka, 3 egin behar dut, 3 erabili nahi badet. Blokea gehitu ondoren, ja erabiltzailea sor dezakegu. Eta erabiltzaile hori sortzean, edukiko duguna da, erabiltzaile bat ikasle rolarekin. Eta erabiltzaile hori erabiliko dugu gure kurtsoa ikusteko eta gure ikasleek ikusten dutena ikusteko eta probatzeko. Importantea da, erabiltzaile hori bakarrik blokearen bidez erabili dezakegula. Ezin dugu erabiltzaile horrekin saioa hasi. Egela.hu.eus helbidera jutea eta hor erabiltzaile horrekin identifikatzea. Hori ezinezkoa da. Beti blokearen bidez erabili behar da. Eta, esan dudan moduan, probarako ikasleak ikasle normalek bezala ikusten du ikastaroa. Eta, konportamendua, kurtsoko baliabideen konportamendua izango da, gure ikasleentzako izango duna. Eta, hau, azaldu behar da, zen bestera igual ezusteko bat hartzen dezue, probarako ikaslea erabiltzaile ustean egelatik aterako gaitu sistema, bale? Jungo gea, horri nagusia eta berriro identifikatu beharko gea. Gure ledaparekin eta ja sartuko gea berriro kurtsoan irakasle rolarekin. Orduan, hau da batez ere probarako ikaslearen azalpena. Orain ikusiko dugu nola erabiltzen da. Horretarako, hemen kurtso bat daukat, jarri dituz gauza hor zuek ikusteko eta ikusiko duzuenez gauza asko ikasleentzat diskutatuta daude. Orduan, probarako ikaslearen blokea jartzeko edizioa piztu behar dugu eta edizioa aktibatzen dugunean agertzen zaigu hemen eskuinean, goiko eskuinean, kurs blok, kurtsoko blokeak. Eta hor sakatuz daukagu blokeak gehitzeko aukera. Hemen daukagu probarako ikaslearen ikuspegia eta hau da probarako ikaslearen bloka. Sakatzen dugu hor eta hau da blokea. Defektuz hemen goian agertzen zaigu. Eta guk nahi dugun lekuan utzi dezakegu. Hementxe bertan, baina hementxe duzten badegu, pero hau izten badegu, beti egongo da hor izkututa eta erabiltzeko ireki behar dugu kurs bloks eta hor jarraituko dugu. Edo bestela mugitu dezakegu. Hemen goian 3 zutabe daude, batean jarri dezakegu, edo erdikoan, edo eskerrakoan,
Eta hau ja pertsonalki nik blokeak nahiago ditut bistara edukitzea, orduan nik beti jartzen ditut hemen eskuineko zutabean. Hemen daukat orain blokea. Jarriko dut. Horra, izten dut hau, eta hor daukat blokea. Blokea jarri dudanez, oraindik erabiltzailea ez dago sortuta. Eta hemen botoiak esaten digu sortu probarako ikasle bat. Sakatzen dugu botoia, eta horrekin sortu dugu erabiltzaile bat ikasle rolarekin. Eta partaideen zerrendan agertuko da. Kasoretan, kurtsonetan bakarrik nago ni, irakasle moduan nago hemen, eta hau da, oraintxe bertan sortu dudan erabiltzailea. Demo Student Bilamaine Gironez. Rolak deitzen da Demo Student, baina da, berez da ikasle bat. Orduan, horrela sortu dut erabiltzailea, eta erabiltzaile hori erabiltzeko sakatu behar dut botoia hemen aldatu probarako ikaslera. Eta botoia sakatzen dudanean, orain janago sisteman, nire kurtsoan, ikasle bat bezala. Eta hemen ikusten dezuenez, izkutatuta ditudan gauza guztiak ez dira agertzen. Orduan, nire ikasleek kurtso hau horrela ikusiko lukete. Eta hemen goian zegoena, orain ikasle moduan nagoenez, ez dut irakutsiko, gero voltatzen naizenean irakasle rolera irakutsiko dizuet. Baina hemen desberdintasun bat probarako ikaslea eta sartu, gure rola aldatxarekin da galdetegietan ikusten duguna. Probarako ikaslea erabiliz, hemen, hau da galdetegi bat, sortu dana, eta hau konportamendua eta ikusten dana izango da zehatza ikasleekin ikusten dutenarekin. Gure ikasleek ikusiko dutenarekin. Eta konportamendua berdin-berdina izango da. Orduan, hemen ditut galderak eta entzun ditzazket, kasu honetan da sekuentziala, ezin da satxera bueltatu. Eta, bueno, ez dut galdetegi osatuko, eta hemen daukat bidali dena eta amaitu. Eta bidaltzen dudanean, amaitzen dudanean, hemen nik irakasle moduan egin dudan konfigurazioan dago jarrita, behin amaituta ikasleek amaitzen duten bezain pronto ikusiko dutela nota. Eta horregatik agertzen zait nota. Hau, erabiltzaile hau erabiliz ikusi dezaket. Nire erabiltzailea, irakaslearen erabiltzailea erabiltzen badet, eta rola aldatzen badet irakasle erabiltzaileari, ez da gauza bera gertuko. Orduan, bueno, hau da, ziurtatzeko gure ikasleek horrela ikusiko dutela. Orduan, adibidez, nik kasu honetan egin dut proba, eta ez dut nahi ikasleak bukatzen dutenean, zuzenean nota agertzea. Zer, gero begiratu, birpasatu nahi dut galderak eta hori, eta igual ez dit nota momentu horretan argitaratu nahi. Jun behar naz irakasle rolera eta konfigurazioa, galdetegiaren konfigurazioa aldatu. Behin nahi ditudan proba guztiak eginda, bueltatu nahi dut nire irakasle rolera. Orduan, hemen daukagu, blokean, probarako ikaslearen blokean, itzuli nire irakasle rolera. Eta esan dizuen moduan, hau sakatzen dudanean, ateratzen gara, sistematik. Eta berriro sartu behar gara. Horrela funtzionatzen du blokea. Ja nago berriro, irakasle moduan, orduan ni orain, naiteke galdetegi horretara, hemen agertzen da saiakera bat egon dala, saiakera bat egon dala, ikaslea izan da Demo Student, eta hemen, ikusi dezaket zer erantzun duen eta zer ez. Eta, justo, ez zait gustatzen galdetegi horretan nota ateratzea bukatzen dutenean. Orduan, badakit ezarpenetara joan behar naizela, eta berrikusten aukera, hemen puntuazioak
kentzea. Edu behar ditu dela. Vale? Hori ja, segun eta zer nahi dugun. Leno komentatu dudan moduan, aukera bat dago hemen goian aldatu rola honetara. Eta hemen ikasle rola daukagu. Baina hemen agertzen da bere mezua. Kontuan izan, ikuspegi hau ez dela perfektua. Orduan, benetan ikasleek ikusten dutena eta beraiek jasoko duten konportamendua probatzeko, egiaztatzeko, demo student edo probarako rola erabili behar dugu. Bueno, hau da, demo studentari buruzko azalpenak. Gero, galderak egin nahi badezue, gero bukatzean, zaiatuko nazen antzuten. Hurrengo berritasuna, H5P. Zer da H5P? H5P da edukiak sortzeko eta ere ariketak ere sortzeko. Baina, bai edukiak, baita ariketak ere, interaktiboak egiteko eta horrela gure kurtsoak erakargarriagoak egiteko. Orduan, horrek emango du aukera gure kurtsoak ere dinamizatzeko nolabait. Orduan, zenolako eduki interaktiboak sortu ditzazkegu? Asko daude. Orain kurtso honetan ikusiko ditugu 2-3 adibide sinpleak, erabilgarrienak izan daitezkenak, edo guk uste dugunak erabilgarrienak izango daitezkenak, baina gehiago daude. Gero edukiko duzue hor web horri batzuk, eskuliburuekin eta hola, eta ja izango da bakoitzaren lana begiratzea eskaintzen dian edukin mota desberdinen artean, baten bat erabilgarria izan daiteken zuen irakaskuntzana. Orduan, ohikoenak, eduki interaktibo ohikoenak, adibidez, bideo interaktiboak, hau da, bideoan zehar galderak eta holako gauzak agertzen dien bideo motak, gero parekatzeko ariketak, edo irudi baten gainean gauzak seinalatzeko eta bar, ere joku antzeko ariketak jartzeko, adibidez, letrasopak edo kartak parekatzeko, eta ere informazioa adierazteko eta emateko infografiak eta holako gauzak ere daude. H5P da egelako baliabide mota bat, orduan, gure kurtsotan gehitzeko, itxategi bat gehitzen dugun moduan, sakatzen dugu gehitu jarduera edo baliabidea, eta oso erabilgarria dela, uste dugu, berez, jarri dugu tresna erabilienen artean. Hor, agertuko da, eduki interaktiboa, H5P. Importantea da, gero ikusiko dugu, baliabide interaktibo horietan gertatzen dana, ikasleek egiten dutena, ikusteko aukera daukagu. Gu irakasle moduan, ikasle batek zer erantzun duen, adibidez, bideo interaktibo batean, ikusi dezakegula. Baina oso importantea da jakitea, hori ez dela ebaluaziorako erabili behar. Eta H5Pko sortzaileek esaten dute beraien web orrian eta leku guztietan. Hau ez da ebaluaziorako erabili behar. Oso erraza da, erantzun baino lehen, erantzun zuzena zein den jakitea. Web orri bat denez, hor oso erraza da. Hau ez dago pentsatuta azterketa bat egiteko, adibidez, egelako galdetegiak moduan. Orduan, kasu honetan oso erraz batean jakin daiteke zein dan erantzun zuzena. Orduan, hau da, gure kurtsoak hori dinamizatzeko eta eduki interesgarriagoak edo erakargarriagoak sortzeko, baina ez da erabili behar ebaluaziorako. Eta H5Pen beste abantaila nahiko handia da eduki horiek sortu ditugun edukiak edo interneten bidez deskargatu ditzazkegun edukiak berrebiraltzeko aukera daukagula. Hau da, adibidez, gure kasuan, irakasle batek sortzen du bideo interaktibo bat, adibidez, eta eduki hori deskargatu daiteke eta beste irakasle batek importatu dezake
kargatu dezake bere kurtsoan, eta hor, gauza batzuk aldatuz, ja dauka bideo interaktiboa sortuta. Adibidez, igual, nahi dugu bideo berdina edukitzea gaztelenezko kurtsoan, euskarazko kurtsoan. Batek egiten du, besteari pasatzen dio, eta besteak bakarrik aldatu behar du hizkuntza, galderetako tekstua, euskaraz edo gaztelenez jarri, segun zein dan kasua. Orduan, hori ere abantaila potentea da. H5P kasuan, ekampusen egin dugu eskuliburutxo bat, nahiko simplea, zer H5P oso potentea da, eta orduan, ezinezkoa da gauza guztiak azaldu, eta gainera, orain ikusiko dugunez, ikusiko duzue, egelan bertan, gauzak sortzerakoan, tutorial eta gidak eta olakoak ja badaude. Orduan, oso erraza da gauzak sortzea. Eta bestea, beraien web horri ofizialean, daude adibideak, gainera deskarga daitezke adibide horiek, eta gure kurtsotan kargatu, hori berrebiraltzeko gauza batzuk aldatuz. Eta eskuliburuak, kasu honetan ingelesez daude, eskuliburuak ere nahiko onak dira. Orduan, orain egingo dugu, egelan, gure kurtso honetan, H5Pko edukiak sortu. Edizioa aktibatu behar da, gehitu jarduera edo baliabidea, eta eduki interaktiboa bat sortuko dugu. Orduan, kasu honetan, betikoa agertzen zaigu, eta hemen agertzen zaigu eduki motak. Asko daude, hemen ikusiko duzuenez, bakoitzak bere zehaztasunak ditu, hor zagatzen badegu ikusiko ditugu gauzak, hemen daukagu aukera, eginda daukagun zerbait kargatzeko, dela H5Pko fitxategi bat, eta kasu honetan, hasiko naiz, bideo interaktibo bat sortuz. Sakatzen dugu, eta ja, hemen agertzen da gida bat, pausos zehar dan, ni esalduko dut orain, orduan dezaket, hemen dago tutorial bat, hemen dago adibide bat, nik orain itxi dudan gida hemen dago, eskuragarri, nahi dugun momentuan, orduan, laguntzak asko ditu errazteko bideoaren, kasu honetan, bideo interaktiboaren sorkuntza. Orduan, bideo bat gehituko dut, eta lehenengo pausua da bideoa gehitzea. Izan daiteke, nik nire ordenagailuan daukan bideo bat, edo interneten dagoen bideo bat. Kasu honetan, erabiliko dut unibertsitateko bideo bat, YouTubeen dagoena. Orduan, hartzen dut bideoa hor, eta orain, interakzioak gehitu behar ditut. Orduan, juten naz, bigarren urratzera, eta hemen agertzen zait bideoa, eta jarri ditudan interakzio motak. Kenduko dut, laguntza itxiko dut, Orduan, interakzio bat jartzeko, nik aukeratzen dudan momentuan, igual, hemen, kenduko dut soinua, momentu honetan, galdera bat jarri nahi dut bideoan. Orduan, hemen daukat, testua jartzeko, edo taula bat informazioarekin, edo esteka bat, edo irudi bat zertatzeko hor. Kasu honetan, jarri dut galdera bat. Berez, galdera agertuko da 10 segunduz, baina nik hori aldatu dezaket. Hemen jartzen dut, edo, oraintxe bertan egingo dudan moduan, nik bideoa gelditu nahi dut, galdera erantzuten ez den bitartean. Orduan, pausarazi bideoa. Gero, nola ikusiko da galdera? Galdera ikusi daiteke, edo botoi bat eta botoia sakatzen denean agertuko da galdera eta erantzunak, edo zuzenean galdera ikusiko da. Nahi dut, hori deitzen da posterra, deitzen dute posterra. Nik nahi dut galdera ikustea zuzenean, jartzen dut posterra. Eta ja hemen dago, izenburu bat jarri behar zaio, eta galdera bat. Kasu honetan, zer koloretakoa da zerua bideoan. Adibidez. Hemen aukera jarri behar dira, noski, aukera bat zuzena izan behar da, eta hori desberdintzeko eskatzen digu aukera zuzena lehenengoa jartzea. Gero, galdera erakustean, hau desordenatzen da. Hau agertzen dira, orduan ez dago arazorik. Baina, definitzerakoan bai lehenengoa
zuzena izan behar da. Kasu honetan, jarriko dugu urdina. Eta aukera, gorria eta berdea, adibidez. Vale, nik jarri dut galdera bat, baina jarri ditzazkegu nahi dugun galderak. Vale, beste bat jartzeko aukera dago eta galdera gehiago gehitzeko. Gero, galdera horiek erantzuten direnean, puntuazio bat jasotzen da. Vale, orduan, 100koa. Hemen, feedback bat jarri daiteke, ikaslei esateko, adibidez. Nik arteka egingo dut feedbacka. Galderen 120 baino gutxiago asmatzen badu, esango diot oso gaizki. 150 baino gutxiago asmatzen badu, esango diot nahiko gaizki. Eta gehiago asmatzen badu, esango diot oso ondo, adibidez. Vale? Eta gero dago portaera esarpenak. Hemen, jarri dezaket zer gertatuko dan galdera honekin. Vale, orduan, adibidez, galdera bat baino gehiago dagoenean, galderak nola portatu nahi dugun. Hau da, galdera bat erantzuten duzu, ikasleak galdera bat erantzuten duenean, zer nahi dugun gertatzea? Hurrengo galderari zuzenean jutea, edo bakarrik asmatzen badu 2 segundo tardatzea hurrengo galdera erakusten, edo gaizki erantzuten badu 3 segundu itxaron, eta holakoak. Gero gainera jarri daitezke berriz saiatzeko botoia. Kasu honetan ez dut botoi hori agertu nahi. Ez dut nahi dut bakarrik behin erantzu ahal izatea. Ez berriro saiatzea. Eta ez dut beraiek erantzun zuzena zein dan ikustea. Hau markatzen badegu, erantzun ondoren edukiko dute botoi bat erakutsi erantzun zuzena. Kasu honetan ez dut utziko. Eta ere hau gainditzeko zenbateko eguna behar dute. Eta gero beste gauza batzuk daude, adibidez, asmatzen badu, minutu eta segundu batera bidali dezakegu, jarri dezakegu bideoa minutu eta segundu horretan. Adibidez, kasu honetan, asmatzen badu, bideoaren bukaera eramango dut ikaslea. Gutxi gora bera, bideoa da 2 minutukoa, orduan, eramango diot, hor. Eta gaizki erantzuten badu, emango diot bideoaren hasiera. Lehenengo segundura, adibidez. Berriro ikusi desan bideoa. Eta hemen puntuazioa osoa lortu nahi badugun jarraitu baino lehen eta holakoak. Egin. Hemen daukago interakzioa, kasu honetan poster bat denez agertuko zaigu zuzenean eta guk ematen diogun nahi dugun tamaina eta jartzen dugun nahi dugun lekuan. Adibidez. Beste interakzio bat gehituko dut. Hemen ia bukaeran, hor. Eta kasu honetan izango da, adibidez, true false question. Eta utziko dut, bideoa edituko dut, eta utziko dut botoi bat bezala. Eta galdera izango da, EHU, Euskal Herriko Unibertsitatea esan nahi du. Zein dan erantzun zuzena egia, gezurra, kasu honetan egia. Eta, lehenko egin dugun moduan, kasu honetan utziko ditut saiatu berriro botoia eta erakutsi soluzioa botoia, eta ez dut ezer egingo asmatzen duen edo ez. Orduan, hemen agertzen da botoia, eta botoia sakatzean, definitu ditut 2. Sakatu, eta egitzen den, hau da, definitu dana, eta hau, eta hau utzik dago. Zabatu. Orduan, ja definitu ditugu 2 interakzio. Interakzioak, bideoan zehar dauden interakzioak agertzen dira hemen, borobiltxo honekin, eta hemen beste bat egongo da. Hor ikusten da borobiltxoa. Hor. Orduan, horrela, definitzen ditugun, nahi ditugun interakzioak. Gero, hemen, azkenengo pausa,
pausua, otazkoa dena, da, azkenean laburpen antzeko zerbait galdetzea. Vale? Hemen deitzen da, bueno, aurki beha, samari, baina da azkenean laburpen bat. Orduan, egin ditzazkegu galderak, bideoaren laburpen antzeko zerbaitekin, eta adierazpenak esaten duena dia erantzunak, galdera horren erantzunak. Vale? Nik kasu honetan ez dut egingo, eta jarri daiteke bideoa bukatzeko geritzen dien hainbat segundutan erakusteko. Kasu honetan ez dut erabiliko laburpena. Eta behin hori eginda, dia bideoaren portaera esarpenak. Hemen jarri dezakegu noiz hasi behar dan bideoa, adibidez igual da ordu erdiko bideo bat eta bakarrik iterentzen zaigu 20 minututik aurrera. Hemen jartzen dugu zuzenean 20 minutua eta listo. Autorreproduzitu behin eta berriro. Bueno, autorreproduzitu zuzenean martxan jartzea edo bideoaren begizta, hau da, behin eta berriro erakustea. Erakutsi soluzioa botoia interakzio guztietan erakustea ala ez. Saiatu berriro botoia interakzio guztietan erakustea ala ez. Eta igual hemen importantena edo interesgarriena izan daiteken aukera, galerazi bideoan aurrera jauzi egitea. Hau da, honek esan nahi du, hau markatzen badegu, honek esan nahi du, bideo osoa ikusi behar da. Hau da, ezin zarela leku batetik bestera mugitzea. Izan behar dela, hola, zuzenean bideo osoa. Gero, interakzio bakoitzean, guk adibidez, lehenengo interakzioan definitu dugu jauzi bat. Hau da, asmatzen badu, jungo da bideoaren bukaerara, eta asmatzen ez badu, hasiko da berriro lehenengo segundutik. Baina bestela, erabiltzaileak ezin du bideoan zehar mugitu, orain ikusi nahi dut, 20 minutuan gertatzen dana. Soinua kendu daiteke, eta gero, hemen, H5Pek ematen ditu aukera asko personalizatzeko agertzen dian testuak. Kasu honetan, oinarrizko hizkuntza hartu du euskera, egela euskeraz da erabiltzen ari naizelako, eta hala ere, agertzen dian etiketa eta testu guztiak aldatzeko aukera ematen digu. Igual, ez dakit, erreproduzitu jarri beharrean, jarri nahi dut, ez dakit, play. Ez du inoko zentzuri, baina, bueno, igual, play jarri dugu, jartzen dugu, eta orduan, bideo honetan, erreproduzitu jarri beharrean, agertuko zaigu play. Orduan, hau da, personalizatzeko. Gero hemen, dago aukera bat, baimendu geistea, hau da, sortu dugun eduki hau, norbaiteri pasatu nahi badiogu, hau aktibatu behar dugu, jeitzi ahal izateko, deskargatu ahal izateko, bestela ezin izango dugu. Orduan, horrela jarriko dut, izenburua asko zait, orde. Orduan, ja, bideoa agertuko da gure kurtsoan, edukia agertuko da hor, eta sakatzen badegu, ikasleak ikusten duten moduan, bideo bat denez eta interneten dagoenez kostatuko zaio pixka bat, baina nahiko azkarra da. Eta hemen dago bideoa, hemen markatuta dauden nik jarri ditudan interakzioak, eta bideoa azten baden, kenduko dio soinua. Navegazioa desgaitu dudanez, ezin naz mugitu. Itxaron behar dut interakzioa heldu arte gauzak ikusteko. Hori bai, daukat abiadura aldatzeko aukera. Orduan, ikusteko du abiadura, errazago etxeko, interakzioa. Interakzioa. Kasu honetan, interakzioan nik jarri dut bideoa gelditu behar dela. Horregatik gelditu da. Bestela, 10 segunduz agertuko da interakzioa, eta gero bideoa, naiz eta posterra hemen egon, bideoa jarraituko luke. Kasu honetan ez da. Zeko horretakoa da, zerua bideoan. Ez dakit. Esango dut, berdea dela. Esaten dit, ez zait agertzen berriro saiatzeko botoia edo
soluzio zuzena zein dan ikusteko aukera, bale, ja, karo, erakutsi dit, baina ez dela botoi bat eduki dezakete hori konprobatzeko. Eta jarraitu, kasu honetan, faiatu dudanez, erratu ezenez, hasieratik hasi naz berriro bideoa. Bale, hori da, jarri diodan konportamendua. Asmatzen ez badet, hasierara juteko. Orain asmatuko dut, ja hor dago. Ego etapa da zerua bideoan, urdina. Bale, asmatu duzu. Eta orain jungo naz bukaerara. Bale, hor. Jarri dio bukaera, baina zan 50 segunduan, eta orduan, bigarren interakzioa dago. Bideoa gelditzeko konfiguratu dut, eta kasu honetan botoi baten bidez jarri dut. Orduan, botoia sakatu behar dut, benetazko interakzioa agertzeko. Bale, EHUk Euskal Herriko Unibertsitatea esan nahi du. Hemen, utzi dut aukera egiaztatzeko, horregatik agertzen zait botoi, bale, lehenengoan esan agertzen. Era, ezurra. Egiaztatu, faiatu dut, erratu naiz. Baina, berriro saiatzeko aukera daukat, pero horrela konfiguratu dut. Orain, egia. Jarraitu, eta ja, bideoa bukatzen da. Eta bideoa bukatzen denean, hemen, izartxo baten bidez markatuta dagoena, da, bideoan egindako interakzioen erantzunak edo emaitzak gordetzeko. Hau da, nik orain erantzun ditut, eta hau sakatzen badet, bidali erantzunak, erantzun horiek gordeko dira kasu honetan egelan. Agertuko da egelan, zen nolako erantzunak eman ditudan. Kasu honetan ni irakasle naizenez ez ditut ikusiko. Baina ikasle batek egiten badu, gero hau demo student erabiliz egingo dugu orduan ikusiko da, eta horrela gordeko dira egelan. Hori bakarrik balio du, edo bakarrik balio beharko luke, ikusteko eta kuriositatez gure ikasleek zer erantzun duten ikusi nahi badegu. Baina errepikatzen dut, ez dala konbendigarria ebaluaziorako erabiltzea. Zen, oso erraz ikus daiteke zeintzuk dira erantzun zuzenek. Orduan, hau da eduki interaktibaren adibide bat. Beste bat jarriko dugu. Leheno esan dut, hau erabil daitekela ariketa antzeko gauzak egiteko, adibidez bideo interaktiboa izan daiteke ariketa bat, edo izan daiteke informazioa emateko. Adibidez, image hotspots erabiliz, egin dezakedana da, irudi bat erabiliz, jarriko dut hemen izenburu bat, irudi bat erabiliko dut, da, erkidegoko mapa bat, eta hemen puntu interesgarri, intereseko puntuak erabiliz, gehitu dezaket informazioa, ikonoa aldatu dezaket, erabiltzen den kolorea aldatu dezaket, eta orain, puntuak, leku beroak deitzen diana, jarri ditzazket. Kasu honetan, jarri nahi dut 3 hiriburuen informazioa. Adibidez, hasiko naiz Donostian, itxu gara hortik, jarriko dut hiriburua, Donostia, eta kasu honetan, informazioa izango da bideo bat. Leheno bezala, bideoa izan daiteke, edo gure ordenagailuan dagoena, edo YouTubeko bat. Ni jarriko dut, YouTube edo interneten dagoena. Ni jarriko dut Donostiako bideo bat. Eta horrela, jarri dut leku bero bat, edo intereseko punto bat hor Donostian. Beste bat jarriko dut. Ez barkatu, beste elementu, barkatu. Bai, hau kendu elementua, bai, hau bai ez datu. Hau jarri dut, eduki elementu bat puntu honetarako. Baina beste leku bero bat nahi jarri dut. Bat Bilborako, hemen, Bilbotxi gora bera. Bilboren kasuan jarriko dut testua. Orduan, testu horretan jarriko dut Bilbo eta gehituko dut Wikipediarako esteka.
Eta hemen, esteka bat jartzeko aukera daukat. Hemen goian agertzen zait. A ber. Onartu. Eta beste leku bero bat gehituko dut, Gasteizerako gutxi gora bera hemendik. Eta kasu honetan, elementua izango da irudi bat. Gasteizko irudi bat. Eta horrela utziko dut. Eduki hau irekitzen dugunean, ikusiko dana da jarri ditudan lekubero bakoitzeko ikono bat, eta ikonoa sakatuz, hor definitutako edukia ikusi agertuko da. Kasu honetan, Donostiko kasuan zan bideo bat, Bilboko kasuan zan testua, esteka bat Wikipediara, eta Gasteizko kasuan zan irudi bat. Orduan, honek ematen du aukera, informazioa modu erakargarriago batean jartzeko. Eta gainera, kasu honetan mapa baten gainean kokatzeko informazio. Izan daiteke, adibidez, gorputzeko irudi bat eta medikuntzan edo erizaintzan eta olako titulazioetan, irudi baten gainean informazioa kokatzeko. Eta gainera informazio interaktiboa, bideoak eta olako gauzak jartzeko aukera. Pero beste eduki mota bat. Izan daiteke, adibidez, badaude eduki mota batzuk, testua erabiliz funtzionatzen dienak. Adibidez, drag the words. Drag the words, eta testu batean hutsuneak usteko eta hutsune horiek betetzeko zerrenda batean agertzen dian hitzak hor jartzeko, mugitzeko, arrastatzeko. Orduan, kasu honetan, testua erabiliz definitzen da eta sortu nahi ditugun hutsuneak asterisko artean jarri behar dira. Orduan, adibidez, jarriko dut, UPV, hau jarriko dut, hutsune bat jarriko dut hemen, UPV EHU, Unibertsitate Publikoa da. Eta eustu, hori izango da, bigarren hutsunea, Unibertsitate Pribatua. Adibidez. Gero, puntuazioarekin egin daitekeen gauza, lehen ikusi ditugun gauza berdinak, eta esar portaerak, eta holako. Orduan, eduki hau ikusten dugunean, agertzen zaigu alde batetik testua hutsuneekin, eta beste aldetik hitzak, asteriskon artean jarri ditugun hitzak arrastatzeko. Adibidez, jarriko dut, eustu Unibertsitate Publikoa dela eta UPVHU pribatua. Egiaztatzen badugu, noski, naizki egin dudala, eta erantzun zuzenek ikusi dezaket, eta olakoak. Eta olako gauza asko daude. Beste bat, jaia honekin bukatzeko, adibidez, izan daiteke, leheno leku beroak definitzeko erabili duguna, eta hori izan informazioa emateko, zala Elimage Hotspot, egin dezakegu antzeko ariketa bat, find the hotspot, leku bero hori aurkitzeko. Hemen, kasuetan jarriko diot izenburu bat, aurkitu Maputo, hartzen dugu irudi bat, kasu honetan mapamundi bat, eta aurkitu behar dian leku beroak. Orduan, zeregin deskribapena. Dezakegu, non dago Maputo, eta hemen orain definitu behar dugu leku beroak. Bat zuzena izan behar da, noski, orduan. Nik hartuko dut hau, eta hau izango da zuzena, jarriko dut feedback moduan oso ondo, eta orain jarri behar dugu, Maputo da Mozambikaren hiriburua, hemendik ibiliko da, gutxi gora bera, eta hori da zuzena. Baina, igual,
guk badakigu jendeak ez dakiela non dago mapa eta usten dula, ez dakit, Espainian dagola. Orduan, beste leku bero bat definitu dezakegu, eta hemen feedbacka oso gaizki. Maputo ez dago Espainian. Eta hau, Espainia gainean jarri dezakegu. Adibidez. Eta hori gordetzen badugu. Gero ikasleek ikusiko dutena. Eta hau. Mapa mundia, eta non dago Maputo. Nik uste hemen dagola. Eta hor sakatzen badezu, ez oso gaizki, Maputo ez dago Espainian. Beste leku batean sakatzen badute, berriro zehazteko, ez dute ezer esango. Ez du ezer esango, zeren ez dugu hor ezer markatu. Noski ematen du ezetz, baina ez du feedbackik ematen. Eta asmatzen badugu, oso ondo. Horrela, definitu ditzazkegu ariketak. Adibidez, hori. Igual medikuntzan eta antzeko titulazioetan, erabilgarria izan daiteke, ikasleek, ez dakit, nerbioak edo muskuloak ikasteko. Ez dakit, asmatzen ari naz, baina, holako zerbait. Pero, lehen esan dudan moduan, hau berrerabiltzeko aukera dago. Orduan, hemen dago agertzen da botoi bat, berrerabili, eta justo kasu honetan, adibidez, ariketa honen kasuan, ez dut markatu jeisteko aukera. Orduan, hau sakatzen badet, bakarrik agertzen zait, el copy. Baina, deno, bideoan bai jarri dudala jeisteko aukera. Orduan, bideoaren kasuan, hemen berrerabili, eta hemen bai agertzen dela fitxategi bakar batean jeisteko, eta gero fitxategi hori beste pertsona bati pasatu aldezaket, eta berak bere kurtsoan jarri. Ariketa osoa edukiko du, eta nahi duena aldatu dezake. Orduan, hau irakasle moduan. Ikasle batek sartzen bada, student erabiliz egingo dut, hemen agertzen dira gauzak, eta adibidez, drag the words egingo dut. Eko erraza dana. Egiaztatu, eta ere egingo dut aurkitu Maputo. Hemendik, ez. Hemendik, ez. Hemendik, ez. Hemen, bai. Orduan, ikasle bakoitzak egin duena bere kalifikazioen artean ikusi dezake. Ni sartzen banaiz kalifikazioetan, kalifikazioen artean daukat hemen egin ditudan gauzak, drag the words eta aurkitu Maputo, eta lortutako puntuazioa. Drag the words egin dut behin bakarrik, eta puntuazio bakarra egongo da, dala, asmatu dudala, listo. Baina, aurkitu Maputo ariketan, saiatu naz, ez dakit 4 edo 5 aldiz, hemen agertzen dana da bakarrik azkena. Eta, azkenan asmatu egin dut. Orduan, agertzen zait, hori, ez dut, mapa bat denez ez da agertzen erantzuna, bai puntuazioa. Puntuazioa da azkena. Saiatu naz 3-4 aldiz egiten, eta azkenean asmatu dut. Orduan, hemen agertzen da bakarrik azkena. Orduan, hau da, ikasle batek ikusiko duena. Bere puntuazioa azkenengo saiakeran. Eta, segun eta zein dan edukia, kasu honetan bideoarekin ere, drag the words, ikusten da, zein zan ariketa eta zein zan erantzunak. Gero, irakasleak, voltatu inbernaz, irakasleak gauza bera ikusi dezake bere kalifikazio liburuaren bidez. Euskeraz. Lehenu ahaztu zait komentatzea. Demo student ez da hemen kalifikazioen artean agertuko. Estatistizkak ez izorratzeko, demo student ez da hemen agertzen. Orain demo student sortuta dago, baina ez da hemen agertzen. Baina, kalifikazio historia
Akatzen badegu, hemen daude kalifikazio elementu guztiak, eta ni begiratu dezaket, nola ditzen zen, drag the words. Drag the words. Orduan, ikusi nahi ditut, drag the words ariketan dauden erantzun guztiak. Eta hemen dago ikaslearena. Eta aurkitu maputon, eren. Baina aurkitu maputun, behin baino gehiagotan saiatu naz. Demostuden saiatu da. Horregatik agertzen zait, bi aldiz. Lehenengo kausuan, 0 bat atera dut, hau da, ez dut asmatu, eta gero asmatu dut, 10 bat atera dut. Horregatik agertzen da bitan. Eta berriro saiatzen banez, agertuko da berriro. Hau da, ikasleek ikusiko dute beraien azkenengo saiakera, eta irakasleak saiakera guztiak ikusi dezake hemendik, kalifikazio historiatik. Eta gaina, kasu honetan ikasle bakarra dago, baina ikasle gehiago da, hemen aukeratu daiteke ikasle zehatz bat, eta bakarrik pertsona horren informazioa ikusteko. Orduan, hau da, H5P-ko azalpena. Uste dut, interesgarria izango dela, kurtso askotarako. Hurrengo berritasuna, Booklab deitzen da. Booklab da baliabide bat ikasleekin denbora errealean elkarrera egiteko aukera ematen duena. Hau da, niri gertatzen zait, eta ziur nago zuetako askoi ere, klasean gaudenean, eta klase normal batean, hau da, pandemia baino lehengo klasetan, zerbait galdetzen genula, eta inork ez zula erantzuten. Hau ulertu da, eta ez genuen erantzunik jasotzen. Eta ariketa batean galdetzen bagenuen, hau nola izan daiteken, horrela, ala horrela, edo bestera batera, eta inork ez zuen ezer esaten. Orduan, hori, ikasle guztiak klasean zeudenean saia bazan, ikasle erdia beraien etxean badaude, edo iugelan badaude, asko saiagoa da oraindik. Orduan, holako tresna batek ematen du aukera, modu entretenegarriago batean interakzio hori sortzeko. Horrela, ikasleek errazago hartzen dute parte eta erantzuten dute. Ni nire kurtsoan probatu egin dut aurten Booklab, adibidez, eta ikasle gehienek hartzen dute parte eta erantzuten dute. Informazio asko ateratzen dut horrela. Hau nola uste dezue dela? Horrela, ala bestera batera. Eta erantzuten badiate nik badakit ondo ulertu duten ala ez. Orain arte ez nu jasotzen erantzunik, eta orain ja bai, jasotzen ditut olako tresna bat erabiliz. Orduan, hau dago pentsatuta, klasean zehar, interakzio horiek egiteko. Orduan, interakzioak izan daitezke ez galderak, edo ideia jasak, edo hitzo deiak, asko daude. Dauden aukera batzuk, H5P-ko edukien antzekoak dira. Baina gauza bat da, H5P-en definitzen dala hor gure kurtsotan usteko eta ikasleek nahi duten momentuan egiteko, eta Booklabekoa da denbora errealean erabiltzeko. Hau da, nik egiten dudan oraintxe bertan galdera erantzuteko. Booklab da gelako beste baliabide mota bat da, baina kontutan hartu behar da Booklab tresna komertzial bat dala. Eta momentu honetan gaude probak egiten. Eta kontatzen dugu Booklab zen hilabete batzuk egongo gea probak egiten eta erabilera aztertzen baloratzeko ea merezi duen lizentzia erostea ala ez. Noski, koste bat dauka, eta kontutan hartu behar dugu, erabiltzen dan ala ez, eta zenolako erabilera duen. Bi pertsona erabiltzen badugu, ziurazki ez dugu lizentziarik erosiko, baina ikusi nahi dugu eta ikusi behar dugu, zenolako erabilerak daukan sistema honek. Orduan, erabil dezakezue, inongo arazorik gabe, baina jakin behar duzue, momenturen batean, erabaki hori hartu beharko dugula, hau erosten da ala ez,
eta orduan, igual, hemendik urte batera desagertzen dela. Igual, erosten ez dugulako. Ez dakit. Booklab ez dago pentsatuta ebaluazio probetan erabiltzeko. Esan dudan moduan, da denbora errealean interakzio hori egiteko. Orain ikusiko dugunez, irakasleak markatzen du erritmoa. Hori azterketa batean ez da horrela izan behar. Hau da, nik azterketa batean ez nuke esan behar nire ikaslei daukazue 15 segundu galdera hau erantzuteko eta 15 segundu barru beste galdera hau eta 2 minutu barru beste galdera hau. Hori ez da oso, nola esan baina, ez da egin behar. Bakoitzak bere azterketa batean, ebaluazio proba batean, bakoitzak bere ritmoa jarraitu behar du. Orduan, ez dago pentsatuta horretarako, naiz eta erantzunak eta emaitzak egelan jasotzen diela. Orduan, web orri ofiziala hor dago, eta eskuliburuak oso onak dira, gaztelaniaz daude. Tresna hau H5P egelako plugin bat denez itzulita dago, euskaraz, baina Booklab tresna komertzial bat denez ez dago itzulita, orduan gaztelaniaz dago, baina eskuliburuak oso ondo daude, oso lagungarriak dira. Orduan, kasu honetan, Booklab erabiltzeko demoa egingo dut egelapin. Da gauza bera, badakizue egelapi eta egela berdin-berdinak dira, eta egingo dut egelapin zuek ikasleak izateko, bale? PHU edo nondik kurtsoan, egelako nobedadeak erlaitzean, jarriko dut orain Booklab eduki bat, bale? Booklab dago hemen jarrita, jardueren artean, bale? Booklab, gehitzen dugu. Orduan, jarri behar dugu izenburu bat, tira leko proba. Eta Booklabek ematen digu aukera, daukagun galdetegi bat erabiltzeko, hau da, nik egelapin ditudan galdetegiak, edo, ja, sortuta daukagun evento bat, Booklabentzako definitzen ditugun gauzak eventoak dira, orduan, ja definituta daukagun eventu bat, berriro irabiltzeko aukera ematen digu. Kasu honetan, hasieratik sortuko ez bat, orduan, horrela, gero ja bestea dira egelako, kasu honetan egelapiko esarpen normalak, ja ezagutzen ditugunak. Orduan, horrela, ja, hemen daukat eduki bat. Hor sakatzen badet, irekitzen zait buko gorria, abisua, kukena, eta ja, hemen dago, hau da nire eventoa. Orduan, gauza importanteak, Booklaberako bi aukera daude evento bakoitzean. Bat da, interakzionez deitzen dana, dala denbora errealean egiten dienak, bestea da, al ritmo de los participantes. Naiz eta pentsatuta egon, denbora errealean egiteko, eta erabiltzeko, ematen du aukera, beste bakoitzak bere erritmoan erabiltzeko ere. Orduan, hasiko naiz kasu honetan interakzio bat definituz. Hau da, nik irakasle moduan markatuko dut erritmoa. Orduan, hau da interakzio bat, eta hemen daude interakzio motak, orduan, zer gehitu nahi dudan. Orduan, adibidez, jarriko dut nube de palabras bat, odaitziz bat. Orduan, izango da, ze iruditzen zaizue kurtso hau. Kasu honetan ez dago erantzun zuzenik, eta gero hemen eskubian agertzen dira esarpenak, kasu honetan hitzo ikusi nahi dut, horrelako zerbait, badakizue hitzo deietan gehien errepikatzen dien hitzak handiagoak agertzen diela, dago aukera zerren egiteko, odeia politagoa da. Eta gero hemen, karaktere zenbakia hitzen luzaera murrizteko, bakoitzak erantzun bakarra edo gehiago emateko, moderatzeko, igual ez dugu nahi gauza batzuk agertzea, bazpa ere, moderazioa aktibatu dezakegu, aktibar like da bakarrik erantzun daiteke edo erantzunak
ere gustoko dituzuela dirako blog bat edukitzea, irudiak bidaltzeko aukera, Booklabek dauka hitz potolo zerrenda bat, erabilia ez behar dian hitzak, las stop words, orduan, horiek aktibatu daiteke edo ez, edo kronometro bat, esan ez, hau egiteko daukazue 45 segundu. Hau gordeko dut. Gero, adibidez, beste galdera bat, izan daiteke buscar por imagen. Buscar por imagen da H5pen egin dugun antzeko ariketa bat. Irudi bat kargatu dezaket, kasu honetan izango da mapa mundia, eta kasu honetan galdera zein izango da, ez dakit, non bizi da Donald Trump. Eta zona bat egituko dugu, kasuetan rektangulo bat, eta jarriko dugu estatu batu osoak, hartzeko, gutxi gora bera. Olako zerbait. Eta beste bat, adibidez, izan daiteke tipo test. Hau, izan daiteke, koloretakoa da EHUko logoa. Izan daiteke gorria, beltza, urdina, adibidez. Eta hemen dagoe, respuestas múltiples edo kronometroa, kasuetan etxuko ditut, 30 segundu. Eta gorde egingo dut. Markatu behar da zein dan zuzena, noski. Horrela. Eta hemen, erantzun bakoitzean irudiak erabiltzeko aukera daukagu. Kasuetan ez dut erabiliko. Horrela, hemen agertzen dian edukiak erabiliz, daukagu aukera, interakzio bat prestatzeko. Orain, zuek EHU edo nondiko kurtsoan sartzen bazerate, hemen sakatuz, ostiraleko proba esteka honetan sakatuz, agertuko zaizue mezu bat esanez, oraindik ez dala hasi. Eventoa, bale? Nik ja daukat eventoa eginda eta eventoa konfiguratu dezaket. Hemen, hoian, eskuinean, daude esarpenak, konfiguraziones, eta hau sakatzen badet, esan dezaket. Adibidez, autentikazioa. Kasu honetan, nik hau egelapiren bidez sortu dudanez, dago jarrita inicio de sesión en Moodle. Moodle da gure egela eta egelapi dian Moodle, eta Moodle baina izen aldatu diogu. Egela eta egelapi da Moodle. Dago jarrita horrela, hemen sartzeko egin behar duzue egela edo egelapiren bidez. Nik autentikazioa kentzen badet, edo nor parte hartu dezake. Horretarako, elbide honetara, hemen agertzen da, elbide honetara konektatu behar da, eta edo nor parte hartu dezake. Edo jarri dezaket, autentikazioa, baina e-maila baten bidez. Edo sare sozial baten bidez. Gmail, Facebook, Instagram, eta holakoak. Gure kasuan, registro SSO, single sign-on, unibertsitatekoa ez du funtzionatzen. Orduan hau ez du funtzionatzen gure kasuan, zeren probatzen ari garenez ez dugu hau implementatu. Gero, erabiltzailearen izena ikusi nahi badugu erantzunetan. Emaitzak ikusten dian ala ez. Daukagu aukera jartzeko, adibidez nik orain iztuko dut, estoy perdido, botoi bat jartzeko, hau da, igual, egin dugun galdera, ikaslek ez dakite ez da zeri buruz galdetzen ari garen. Orduan, igual horrela dala de, nik ez dakit ez da zer erantzun. Ez dakit erantzuna zuzena zein dan, ez dakit zeri buruz da nau. Estoy perdido, horrela ikusi ezakegu, hori galdera hori ez dala ondo ulertu, edo igual, eduki horiek irpazatu berretugula klasean. Modo kompetizion da ranking bat egiteko, gero hau dia emaitzak, gero ikusiko ditugunak, eta mas konfigurazionezen,
daukagu aukera logotipo bat jartzeko, adibidez ni jarriko dut PHU-koa. Vale? Eta, bueno, txorrada batzuk, de koloreak eta olakoak. Vale? Eta gero, daukagu hemen botoi interesgarri bat dala sinkronizar con Moodle. Eta hau da, behin erantzunak jasota, egelara, edo kasu honetan egelapira bidaltzeko. Vale, berez, emaitzak ez dira zuzenean agertzen egelapin, sinkronizatu behar ditugu. Orduan, bueno, ni ja horrela utziko dut, guardar, eta hau hasteko komenzar sakatu behar dut. Hau egingo da irakasleak markatzen duen erritmora. Vale? Orduan, nik orain komenzar sakatzen badet, agertuko da pantalla hau, bueno, nola erabili, ona konektatzen bazeate eskatuko dizue kasu honetan Moodleko erabiltzailea, zer horrela jarri da, Moodleko egelapiko erabiltzailea, eta ja, lehenengo galdera. Vale? Ez dago inor konektatuta, orain bai, bi pertsona, konektatzen bazerete, orduan hemen, errepikatzen dien erantzunak handiagoak agertzen dira, igual ez dugu nahi, ja jendeak erantzuten duena besteengan, jarri dut 30 segundu, orduan ja bukatu dira, ja no puedes votar, baina igual ez dugu nahi jendeak erantzuten duena besteengan efektua edukitzea, orduan eskutatu dezakegu, itxaskegu emaitzak, bukatu arte. Baina, edo, gero ja, bueltatu adibidez, horrengo galdera. Hau da, non bizi da Donald Trump. Orduan, hemen, klikatu behar dezue. Ez dezu ikusten non dago, jendeak non klikatzen ari dan, hemen hartzen da, zenbat jendeak erantzuten duen. Baina nik jarri dezaket bai, venga, vamos a ver, ikusi dezakegu non klikatzen duen jendeak. Eta orduan, ikusten dugu hor gehienak. Eta, ja bukatu inda, orduan, erantzun zuzena erakutsiko dut. Hau zan erantzun zuzena. Eta hemen ikusten dut, bi pertsona galduta zeudela. Estoy perdido, bi pertsona. Eta, bukatzeko, txekoloetakoa da, etxuko logoa. Ikusten dut, gaizki jarri dudala eta 30 segundu jarri beharrean, 30 minutu jarri ditu dala. Bueno, kendu bet. Emaitzak kendu ditzazket, eragina ez edukitzeko, oraindik erantzunen ez duen jendean. Mostratu, erakutsi, bale? Edo, zein dan zuzena. Behin, zuzena erakusten den momentutik, ja ezin da gehiago bozkatu. Bale? Hemen, salir. Eta hemen daukat, ja emaitzak, daukat mostrar resultados diala emaitzak orokorrak, orduan, ikusten da hemen, egin dan, sortu dan odei hitza, jendeak zer markatu duen irudian, eta galdera honetan erantzun dutena. Baina, daukat ere aukera, pertsona bakoitzeko erantzunak ikusteko, hori da, kuadrikula. Eta kuadrikulan agertzen da pertsona bakoitzak, kasu honetan egelaren bidez konektatu zareten zaidenez, egelapiren bidez, agertzen dira zure izena bizenak. Eta hemen, bidali dituzuen hitzak odei hitza egiteko, hemen lehenengo bigarren galderan erantzun duzuena eta hirugarrenean. Eta, deno komentatu dudan moduan, daukagu hemen, exportar Excel batera eramateko emaitzak, edo hemen sinkronizar. Ez dut sakatuko sinkronizar, zen EHU edo nondiko kurtsoan 2000 pertsona baino gehiago zaudete, orduan kostatuko zaio. Orduan ez dut egingo, baina sinkronizar sakatzen badugu, egelapin, hemen egelapin, kalifikazioen artean, hemen daukaz egongo da aktibitate bat, dala buklapekoa. Orduan, hemen, daude gauza asko hemen. Agertzen da hemendik, eta hemen agertuko da lortutako nota. Behin sinkronizazio hori eginda. Eta hori da buklari buruzko
kontatu behar nuen. Ez, barkatu, espera. Aztu zait. Egin dut interazioak, kontatu ditut interazioak, eta esan dut beste aukera bat zegoela al ritmo de los participantes. Hemen, al ritmo de los participantes da gauza bera egiteko, baina usteko bakoitzak nahi duenean erantzuteko. Orduan, egin dezaket, kasu honetan deitzen da crear. Eta sortu dezaket berri bat, nahi ditudan edukiekin, edo importatu dezaket, ja, definituta daukan bat. Adibidez, lehen erabili duguna, ostiraleko proba, interakzio guztiak importatu nahi ditut, horrela, eta gordetzen dut kuestionario hau, galdetegi hau, eta ikasleek eskuragarri izateko galdetegi hau publikatu egin behar da, argitaratu egin behar da. Orduan, publikara ahora, orduan, ja dago publikatuta, orduan, orain, egelapiren bidez zaten baseate, edukiko duzu aukera galderetan erantzuna emateko, naiz eta ni ez kontrolatu noiz pasatzen garen leku batetik bestera eta horrela. Eta gero hemen daukago informea, ateratzeko aukera, eta badago jendea hori erabiltzen, eta horrela agertzen da. Eta hemen kuadrikula, kuadrikula, eta hemen agertzen da jendea eta bere erantzuna. Eta denbora errealean eguneratzen da. Eta bukatzeko, orain bai buklaberkin, dago interazio hauek aurkezpen batean txertatzeko aukera. Hemen dago, ebentu bat adostea, añadir presentación, gaude ebentu baten barruan, añadir presentación, izan daiteke PDF bat, PowerPoint, edo Keynote fitxategi bat, edo Google Slideseko elbide bat. Orduan, nik behituko dut erabiltzen ari naizen aurkezpena. Segundutxo bat, bere aurkezten dudan. Hemen. Orduan, kargatzen da, gero egiten da transformazio bat. Segun, eta nolakoa da aurkezpena garatuko du. Listo. Eta orain hemen daukat galderak txertatzeko aukera. Insertar preguntas, laguntza txiki bat. Eta adibidez, nik daukat hemen evento honen galderak, eta esan nahi, hirugarren gardenketa gero, galdetu nahi dut, zer iruditzen zaizuen kurtso hau. Arrazatzen dut horra eta listo. 8. gardenketa gero, ea non bizidan Donald Trump. Eta 15. gardenketa gero, ze koloretakoa dan PHUko logoa. Eta gorde egiten dut. Horrela egiten badugu, aurkezpen hau erabiltzeko interakzioekin buklaren bidez egin behar dugu. Ezin dugu fitxategi hau jeitsi interakzio horiekin. Orduan, buklaren bidez erakutsi behar dugu eta erabili behar dugu aurkezpena. Orduan, daukago hemen comenzar, eta hau egiten dugu aurkezpena, bla, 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 hemen agertzen zen perdido, eta hemen 3. gardenketa gero jarri dudan interakzioa. Eta gero, horretzen banaz, gardenkiak eta 7. edo 8. gardenketa gero, galdera. Eta horrela, orduan, interakzioak aurkezpenetan txertatzeko aukera daukagu. Eta orain bai, buklaperkin bukatu indut. Orduan, hurrengo berritasuna, Safe Exam Browser. Safe Exam Browser gehitu dugu jende askok eskatu zuelako konfinamenduan. Hor, behartuta egun den ebaluazio online egiteko, eta orduan, jende askok zeukan beldurra ikasleek egindako trampekin eta hola. Eta jende askok eskatu zuen Safe Exam Browser,
ezagutzen zuen edo entzunda zeukan eta erabili nahi zuen. Gehitu dugu SafeExam Browser. Zer da SafeExam Browser? SafeExam Browser da nabigatzaile web bat, Chrome, Firefox, Internet Explorer, beste bat, SafeExam Browser deitzen dana, eta bere ezaugarri nagusia da nabigatzaile horrek ordenagailuan egin ditzazken gauzak murrizteko aukera ematen digula. Hau da, guk jarri dezakegu SafeExam Browser erabiltzen den momentuan, adibidez, korreoa ezin erabiltzea, internete ez edukitzea gauza asko. Orduan, oso importantea da kontutan hartzea SafeExam Browser bakarrik Windows, Mac eta iOS sistemetan funtzionatzen dula. Orduan, adibidez, nik ingenieritzia informatikako irakaslea naizenez, nire ikasle gehienek erabiltzen dute Linux. Orduan, nik ezin dut erabili. Hori kontutan hartu behar dugu. Gure ikasleek Linux edo Android erabiltzen badute, ezin dutela hau erabili. Bakarrik Windows, Mac eta iOS sistemetan funtzionatzen du. Eta oso importantea da beste gauza bat da, nabigatzaile honek, hau da nabigatzaile web nabigatzaile bat, eta nabigatzaile honek ez dauka soporterik web bideokonferentzia sistemarentzako. Hau da, nabigatzaile honetan ezin da BBC erabili, ez da beste ere, ez da Zoom, ez da Meet eta holakoak interneten bidez, webaren bidez. Aplikazio bat badugu, jarri daiteke, baina bestela ezin da. Kontutan hartu behar da, holakoak kentzen badugu, nola galdetuko dituzte zalantzak ikasleek. Hori ere, kontutan hartu behar dugu. Hau da, ordenagailuaren erabilera murrizten badugu, hainbeste murrizten badugu, igual galtzen dugula ikasleekin kontaktua, eta, nola galdetuko dituzten gauzak, zalantzak, hori kontutan hartu behar da. Gero, SafeExam Browser erabiltzeko, irakasleak deskargatu egin behar du, eta fitxategi bat sortu behar du SafeExam Browser Configuration Tool erabiliz. Fitxategi horretan, irakasleak definituko du bere azterketa hartu nahi dituen neurriak. Adibidez, hau da SafeExam Browser Configuration Tool. Gauza asko ditu, eta ni orain komentatuko ditudanak dira gutxieneko konfigurazioak. Gure kasuan, azterketa egelaren bidez egingo da. Normalean, galdetegi bat izango da egelaren bidez. Orduan, bai ala bai, jarri behar dugu hasierako web orria edo start URL egelakoa dala. https egela.hu.eus. Hori egin behar da bai ala bai. Horrela, SafeExam Browser nabigatzaileak irekiko da eta egela erakutsiko du. Eta orduan ja ikasleak egelan sartuko da eta ja dagokion galdetegiak beteko du. Eta gero, bai ala bai egin behar den beste konfigurazioa da config file erlaitzean starting an exam. Hau, konfigurazio mota, izan behar du starting an exam. Eta fitxategi hau gorde egin behar dugu. Daukagu save settings edo save settings as, jartzen diogu izen bat, egelako konfigurazioa, egelako config, .sep. Pasaitza bat jarri behar dudala izaten dit. Egelarako konfigurazioa. Orduan, ja, konfigurazio fitxategia sortu indet. Orduan, fitxategi hori ikaslei helarazi behar zaie. Normalean, igual, egelan bertan jarriz. Baina, ikaslek fitxategi hori
nik egelarako config deitu dudan fitxategia, ikaslei eman behar diet. Eta ikasleek noski SafeExam browser ere instalatu behar dute. Eta gero, hori da bakarrik konfigurazioa egiteko eta erabila ahal izateko. Baina, jarri behar dugu nolabait, gure egelan, gure galdetegian, SafeExam browser erabiliz bakarrik bete daitekela. Horretarako, fitxategia sortu eta gero, fitxategia gorde ondoren, azterketarako gakoa hartu behar dut. Eta hori dago exam erlaitzean. Exam, hemen jartzen du, bazpa ere, always copy the keys as a last step after the configuration file was saved. Hau da, hartu gakoa beti konfigurazioa gorde ondoren. Gordetzeko botoia sakatzen dugun bakoitzean, gakoa aldatzen du sistemak. Orduan, beti gakoa hartzenena izan behar da azkenengo pausua. Orduan, markatu behar dugu hori hartu nahi dugula, eta browser exam key gako hau kopiatu behar dugu. Eta egelara eraman behar dugu. Kasu honetan, egela. Hemen dago nire kurtsoa. Daukat hemen galdetegi bat, eta galdetegiaren ezarpenetan daukat atal honetan murrizketa gehigarriak, erakutsi gehiago, eta hemen daukat baimendutako browser exam key gakoak. Eta hemen kopiatu behar dut set configuration toolek emandako gakoa. Gorde eta itzuli ikastarora. Eta horrela, adibidez, demo student erabiliz sartuko naz horrera. Ikaslea proba azterketa horretara sartzen bada, ja esango dio galdetegi hau egiten saiatu ahal izateko baimendutako SafeExam browserren bertsio bat erabili behar duzu. Hemendik jaitsi dezakezu. Eta ikasleek ezin dute galdetegia egin SafeExam browser erabili gabe. Orduan, ikasle batek galdetegia erantzuteko, jaitsi behar du SafeExam browser, lortu behar du irakasleak egindako konfigurazio fitxategia, eta konfigurazio fitxategi hori sakatuz edo exekutatuz, ja irekiko zaio SafeExam browser, eta sartuko da irekiko zaio bakarrik egela, eta egelan sartzeko aukera, eta ja galdetegian sartzeko aukera izango du. Nik momentu honetan ezin dut hori probatu eta erakutsi, zeren SafeExam browser martxan jartzen badet, orduan BBC guztia itxiko zait. Orduan, ez dugu hori nahi. Baina horrela erabiltzen da SafeExam browser. Nire iritzi pertsonala da honek zailegia dala eta disabantaila handiak dituela lortzen dugunarekin alderatuz. Hau da, naiz eta hau erabili, ezin dugu ziurtatu ikasleak ez duela beste ordenagailu bat aldamenean, nahi duena egiteko, edo bere portatila, edo beste portatiba, edo mugikor bat. Ezin dugu ziurtatu ez dagoela inor bere ondoan galderak erantzuten. Orduan, konplikazio handiegia da niretzat, lortzen danarekin alderatuz. Baina, bakoitzak baloratu behar du erabili nahi duen ala ez. Eta kurtsoa bukatzeko, ez nukan pentsatuta, baina eskatu didanez, attendance modul edo bertaratzea erregistratzeko jarri dugun plugina edo baliabidea. Baliabide mota bat da, eta kasu honetan jarduerak sortzen dira, jarduera bakarra, eta jarduera horren barruan sortzen ditugu nahi ditugun saio guztiak. Hau da, egelan, bueltatuko naz irakasle rolarera, momentu bat.
dago pentsatuta batez ere, orain, COVID dela eta, COVID dela eta jakin behar dugu nor egon da ikasgela bakoitzean. Orduan, bertaratze erregistroa egiten dugu, eta gero hor barrun definitzen ditugun, behar ditugun saio guztiak. Orduan, hau dago pentsatuta batez ere horretarako. Esenzialki dauden ikasleak kontrolatzeko. Orduan, kontrol hori egiteko egoerak deitzen dienak erabiltzen dira. Orduan, berez, defektuz, egoera multzo hau dago jarrita. Presente, berandu, salbuetxea eta ez dago. Baina guk nahi dugun egoera multzoa sortu dezakegu. Edo hau aldatu, niri ez zait inporta, berandu egoera eta salbuetxea egoera. Ez ditut erabili nahi. Horrela utzi dezaket. Edo beste bat sortu, berdin zait. Hemen importanteena da, adibidez, nik egoera multzo berri bat sortzen badet, nik nahi ditudan izenekin eta akronimoekin, lehenengoa izango da presente, berdin, gehitzen dut, eta bigarrena izango da oporretan, adibidez. Egoerak nik sortzen baditut, oso importantea da konturatzea hemen eskuragarri ikasleentzat zutabean, honek esan nahi du zenbat minutu egongo da egoera hau eskuragarri ikasleentzat. Eta defektuz 0 bat agertzen da. Hau da, 0 minutuz egongo da eskuragarri. Horrek esan nahi du ez dala eskuragarri egongo. Orduan, hemen 0a uzten badegu, hau, eta hau egitea edo hau ez definitzea berdin du. 0ak edu behar ditugu. Eta eguneratu. Horrela, egoera hauek eskuragarri egongo dira ikasleentzat. Berez, 0 bat jartzen du sortzerakoan. Eta hori kendu behar dugu. Eta egoera multzo bat sortzen badegu, gero saioak gehitzerakoan, edo definitzerakoan, egoera multzoen artean, definitu ditugun egoera multzoen artean, aukeratu behar dugu bat. Orain nik sortutakoa erabili nahi dut. Sortuko dut saio bat, justo kurtso hau entzekoa, eta errepikakorra izango da, ostiralero egingo da, astean behin, eta abendura arte, adibidez. Eta gero hemen, dago aukera, emateko ikasleek beraiek erregistratzeko bertaratzearena. Orduan, hemen sakatzen badek, aukera gehiago agertzen zaizkit. Lehenengoa, markatze automatikoa, markatze automatikoa egiten duena da, egelan sartzen dan ikaslea, gure kurtsoan sartzen bada, eta gure kurtsoko baliabide bat irekitzen badu, orduan, esango du, hau aktibatzen badegu, orduan, agertuko da presente moduan. Hori, erabilgarria izan daiteke, kontrolatu nahi badegu, gure ikasleek gure kurtsoan sartzen badian, ala ez. Baina, COVID-erako honek ez du ezertarako balio. Zeren guk jakin nahi dugu nor egondan presentzialki klasean. Ez nor sartu dan gure gelako kurtsoan, baizik eta gure gelan gurekin egondana. Albokoarekin jakiteko, albokoa momenturen batean positiboa ematen badu, jakiteko gela berdinean egon diela. Orduan, hau bakarrik aktibatu behar da, nahi badegu kontrolatzean nor dagoen gure kurtsoan, eta zer egiten duen. Baina horretarako, egelako erregistroak daude. Ez dugu horrelakorik behar. Orduan, COVID-erako bada, hau desgaituta egon behar da. Gero, azaitz bat jarri dezakegu bertaratzea markatu ahal izateko. Kasu honetan, adibidez, nik nire ikaslei egoera azaldu diet, eta ez dut inongo arazorik izan. Klasera etortzen dienak markatzen dute, eta klasera etortzen ez dienak ez dute markatzen, ez dute gezurrik esaten. Nik esan diet,
ez dudala esertarako erabiliko datu hauek bakarrik momenturen batean behar badia, hori, COVID-agatik. Orduan, irakasleek ez dute gezurrik esaten hemen. Baina, norbaitek arazoa baditu, klasean ez dagoen jendeak markatzen duela dagoela eta holakoak, bueno, aukera bat izan daiteke pasaitz bat markatzea, kasu honetan igual hobe ausazkoa izatea, eta saio bakoitzean esatea klasean dauden ikaslei pasaitza hau da. Claro, normala denez, klasean dagoen ikasle batek beste bati bidali deazake emailez edo telefonaren bidez, baina, bueno, izan daiteke oztopo bat hori kanpa hori egiteko. Gero, hemen dago aukera bat, aukera automatikoki eskuragarri dagoen egoerarik altuena. Claro, hau sakatzen ez badegu, ikasleak bertaratzearena markatzera sartzen denean, egoera multzo honetan, kasu honetan P eta O, presente eta oporretan, egoera multzo horretan dauden egoeren artean hartu behar du bat. Hartuko zaio, agertuko zaizkio, bi aukera, presente eta oporretan, eta aukeratu behar du bat ikasleak. Baina, aukeratu automatikoki eskuragarri dagoen egoerarik altuenak, hori markatzen badugu, ja zuzenean ikasleak bertaratzearena markatzeko botoia sakatzen duenean, ja ez du ezer aukeratu behar. Ja zuzenean esleitzen zaio egoera bat. Puntuazio altuena duen egoera esleitzen zaio, zuzenean. Horretarako, eduki behar dugu gure egoera multzoan, egoera bat puntuazio altuenarekin. Bestela ez du funtzionatuko. Nire kasuan, nik oraintxe bertan definitu dudan egoera multzoan, bi egoera definitu ditu, eta bietan 0ko puntuazioa utzi dut. Orduan, nik hau markatzen badet egoera multzo honekin, ez zait funtzionatuko. Baina, defektuz dagoen egoera multzoan, hor bi egoera ezabatu ditut, hortik, hor presente eta ez dago egoeretan, puntuazio batekin daude, presente dauka, erratzen ez banaz, 2 puntuko puntuazioa, kasu honetan berdin zait zenbatekoa da puntuazioa, baina behar dut egoera bat puntuazio altuenarekin. Eta horrela, ja ikasleek bertaratzearena sakatzen dutenean, ja presente egoera esletuko zaie. Horrela, ja daukagu, saio guztiak, eta irakasleak beti dauka aukera markatzeko berak nahi duena. Kasuetan, nire erabiltze bakarra, ikasle bakarra da Demo Student, hau ez dago, gorde eta listo. Zentru batzuetan, badakit, eskatzen dela, ez bakarrik klase bakoitzean nor egondan jakitea, baizik eta non eseri dan. Hori gordetzeko, honek ez da modurik aproposena. Egin daiteke, bi era daude, baina ez bata eta ez bestea ez dira idealak. Zeintzuk dira, zuek jakiteko eta erabiline bat zuek erabiltzeko? Lehenengoa da, irakasleak berak sartzeko informazio hori. Zeren irakasleak bai dauka iruzkinak jartzeko leku bat. Adibidez, gure gelako mailak zenbatuta badaude, irakasleak gorde dezakemen, Demo Student, 12. mailan eseri dala. Eta horrela, banan informazio hori gorde dezake. Ez da ideala, baina aukera bat izan daiteke. Bestea zein da, beste aukera da, egoera multzo bat definitzea, egoera multzo berri bat, non egoera bakoitzak da mai bat. Adibidez, 3 mai baditugu gure gelan, barkatu, zerbait gaizki egin dut. Behar ez nun zerbait zagatzen. Bai. Baina, gehitu eman beharrean, sakatu dut eguneratu. Hori da, gertatu zaidana. 3 mai, demagun 3 mai daudela nire gelan. Gatzen ditut,
definitzen ditut 3 egoera horiek, importantea gogoratzea eskuragarri ikasleentzat zutabean 0 guztiak kentzea, eta horrela ikaslea sartzen denean bertaratzea markatzera aukera izango ditu aukeratzeko bata, lehenengo maila, bigarrena eta hirugarrena. Claro, hau 3 mailekin oso erraza da. Baina, adibidez, nire gelan 40 maila badaude, 40 egoera definitu behar ditut. Eta ikasleak bertaratzea markatzera sartzen denean 40 aukera izango ditu. Eta importanteena da 40 aukera horiek puntuazioaren arabera ordenatzen diela. Orduan, ikaslea ez erotzeko aber non dagoen 20. maila, non dagoen kokatuta, egoera hauek orden zehatz batean agertzeko puntuazioa erabiliz egin behar dugu. Orduan, egoerak beti agertuko dira puntuazio altuenetik basuenera. Hau da, kasu honetan 3 maila ditudanez, eta egoerak ikasleari orden horretan agertzea nahi badet, lehenengo maila eduki behar du 3 puntuko puntuazioa, bigarrena 2 puntukoa, eta hirugarrena puntu batekoa. 40 maila ditu dela, ordenean agertzeko, honek eduki beharko luke 40 puntuko puntuazioa, bestea 39koa, eta horrela. Hau, behin bakarrik egin behar da, gure klaseak beti gela berdinean badia. Baina gela desberdinak baditugu, eta mailen identifikazioa desberdina bada gela bakoitzen gela horien artean, orduan, 2 egoera multzo definitu behar ditugu, eta horrela. Esan dut, hau ez dagoela pentsatuta gordetzeko non esertzen dan bakoitzak, horrela konpondu dezak eta paino bat egin daiteke, ez da ideala, baina aukera hori hor dago. Eta hori da nik kontatu behar nuena. Orduan, orain, galderak egiteko tanda bat irekitzen dugu. Orduan, galderak badezue, altxatu eskua eta emango dizuegu hitza. Abertzatean... Leira Perribaek galtu du txatean, zein punturaino eskatu diezakigu ikaslei Windows sistemak edukitzea eta euren ordenadoretan SafeExam Browser instalatzea. Windows edukitzea ezin zaie eskatu. Bere ordenagailua da eta beraiek nahi dutena eduki dezazkete. SafeExam Browser instalatzea, bere ordenagailutan funtzionatzen badu, eskatu daiteke. Hau da, azterketa hau egiteko hau instalatu behar duzu. Pero, beste gauza bat da, nire ordenagailuan ezin da erabili. Orduan, karo, ezin diogu behartu ordenagailu berri bat erostera. Orduan, karo, hor arazoak eduki ditzazkegu. Baina betikoak. Baina, adibidez, nik nire ikaslei ezin diet eskatu Windows instalatzea beraien makinetan. Gainera, Windows komertziala da eta dirua kostatzen du. Ezin dut nire ikaslei behartu dirua gastatzera azterketa bat egin ahal izateko. Beste galderarik? Ez dago galderarik? Egon naiteke aldi berean BBC-en irakasle eta proba ikasle erroretan, bai, baina edo nabigatzaile desberdinetan, edo nabigatzaile berdinean, baina bat izan behar da inkognito moduan. Orduan, hau da, adibidez egon gaitezke irakasle errolarekin Chromen eta Demo Studentarekin Firefoxen. Edo bietan Chromen, baina
bat izan behar da, egon behar da inkognito moduan. Nestorrek galdetzen du, ea demostrumentik irtetean ez dago modurik egelako saiotik ez irteteko. Ez dago, horrela funtzionatzen du. Gauza da, irakaslearen baimenak ikaslearenak baino handiagoak dira. Orduan, baimenak, nolabait esateko, baimenak galtzeko, hau da, irakasletik baimen gutxiago dituen rol batera pasatzeko, ikaslera ez dago inongo arazorik. Baina baimen handiagoak erreskuratzeko eskatzen dugu berriro identifikazioa. Eta segurtasun alde bat. Galdera gehiago. H5P irakasgaiko beste irakasleek deskarga ditzakete sortzen ditugun bideoak. Deskargatzeko aukera ematen badegu, bai. Egelako gune batean dauden irakasle guztiek baimen berdinak dituzte. Orduan, gure egelan egiten duguna, egela horretan dauden irakasleek, egelako gunean dauden irakasleek, guk jarritakoa ezabatu dezakete, aldatu dezakete, restrikzioak jarri, nahi duten egin dezakete. Kasu honetan, bideoa deskargatzea bai eta aldatzea ere. Horretarako ez dute deskargatu behar, baina bai, deskarga ditzakete. Egelako guneetan, irakasle guztiek daukate baimen berdinak. Ezin dugu ezer jarri gure kurtsoan dagoen beste irakasle batek ez ikusteko edo ez ukitzeko, ez ezer. Galderak foroan egin ditzakegu, ez? Bai, Felix, bai. Noski, egelapiko kurtsoan foro bat jarri dugu, baliabide hauei buruzko zalantzak argitzeko. Orain sartzen ez diren zalantzak, jarri ditzazkezue, eta erantzungo ditugu. Galdera gehiago? Esku altxatu dezakezue, etxamango dizuet, eta... Eskerrut, esan zuk ere. Gurean bertaratzen dire ikasleak gehienek ez dute ordenagailua izaten, ez daude gelara konektatuta, etxekoak bai noski. Mire, Begoñe Urrutiak esan du hori. Bai, kasu honetan, naiz eta ordenagailua ez eduki, ikasle gehienek daukate mugikorra. Eta orduan, mugikorraren bidez egiten dute. Gainera, ikasle gehienek daukate egelako, Moodleko aplikazioa jaitsita. Ez dute ez da interneten bidez bai, baina ez dira nabigatzailearen bidez egiten. Ez dute nabigatzailearen bidez egiten, baizik eta egelako aplikazioa jaitsi dute eta hor errazagoa dela egiten dute hortik, normalean, ikasle gehienek. Ez dute ordenagailua izan behar, mugikorrarekin nahikoa da. Eta beti dago aukera, ikasle batek ez badu mugikorrik edo momentu horretan konektatzen ez bada edo esateko irakasleari, aizu, nik hemen nago, baina ez dut markatu. Eta gero irakasleak hori egitea, eskuz markatzea. Galdera gehiago. Galdera gehiagoz badaude, hemen bukatu, bale, ez da dago. Estudiantek galdetegiak eta ariketak egiten baditu, horiek saio batetik bestera gordetzen aldira. Saioa hitz eta geroz, saioa hasita lehenengo informazioa gordetzen da.
A ber, demo student sortzen dugun momentutik da erabiltzaile bat. Eta hor dago, naiz eta ez erabili. Gero, demo student hori kendu dezakegu. Mira, ez dakit hori azaldu dudan, baina blokean, a ber, hemen daukat. Demo studental blokean dago desmatrikulatu probarako ikaslea. Honek demo student kentzen du gure kurtsotik. Hau sakatzen ez dugun bitartean, hor daukagu erabiltzaile bat, eta berak egiten dituen gauza guztiak gordetzen dira. Eta ikasle bat, eta ikasle bat antzekoa, sartzen denean, gordetzen da, eta ateratzen denean, hori gordeta dago. H5P eta Booklab programak nahiko antzekoak dira, ezta? Funtzionalitatearen aldetik. A ber, gauza batzuetan bai, baina H5P, dago pentsatuta kurtsoan edukiak sortzeko eta ariketak sortzeko eta kurtsoan usteko, eta hor edukitzeko eta listo, eta ikasleek nahi dutenean sartzeko eta egiteko eta probatzeko edo edukiak badia eduki horiek konsultatzeko. Eta Booklab dago pentsatuta batez ere denbora errealean interakzioak sortzeko. Denbora errealean, hau da, adibidez, nik aurten erabili dut lehenengo aldiz, eta nire klasetan erabili dut klasea bukatu baino 10 minutu lehenago, klasean ikusi ditugun gauza batzuei buruzko galderak egiteko. Eta horrela, atera ditut emaitzak de, azaldu dudan hau ondo ulertu da, zeren gehienek ondo erantzun dute, baina azaldudan beste gauza hau ez da oso ondo ulertu, zeren gehienek ez dute asmatu. Eta horrek, hori Booklab erabiliz egin dut, zeren nik galderak sortu ditut, momentu horretan egin ditut, eman dut 2 minutu erantzuteko galdera bakoitzak, eta momentu horretan azaldu ditut emaitzak eta ikusi dugu zer gertatu dan. H5P erabiliz, galderak edo ariketak sortu izazket, eta hor eduki, eta listo. Gainera, honek ematen du aukera ikusteko, zer erantzun duten, momentu bakoitzean, eta ere ikusteko, jendeak erantzuten duenak, eragina duen oraindik erantzuten ez dutenen artean. Adibidez, ikusten ari naz, jende gehienak erantzuten dula aukera zuzena A dala, eta orduan jende gehiago bozkatzen du A dala, naiz eta igual zuzena B izan. Horrek Booklaben egin daiteke, eta hori H5Pen ez. Naiz eta gero antzeko gauza batzuk edukitzea, adibidez maparena. Egin dudan ariketa maparekin, kasu batean zen non dago Maputo eta bestean non bizi da Donald Trump. Baina ariketa justu hori oso antzekoa da, baina beste gauza batzuk oso desberdinak dira. Felix, Booklaben erantzun zuzena aurkitzea posible alda, H5Pen bezala. Ez segun eta nola egiten dugun. Hau da, denbora errealean gertatzen dira interakzioetan ez. Ikasleek beraien erritmoan egiten dituztenean, bai. Ez dago pentsatuta ebaluaziorako. Naiz eta gero, emaitzak gorde ahal izatea eta ikustea, baina hori da, batez ere, informazioa ateratzeko, ez nota bat. Galdera gehiago. Horregatik eskerrak ematen dizuen guztiei. Monike, zuek azten zarenean gauzak egiten, seguro 1000 zalantza agertzen diela, eta horretarako beti daukazue hor
e-campus, zuen zalantzak argitzen saiazteko. Bueno, galdera gehiago ez badaude. Hemen ikusten dugu. Mila esker konektatzeagatik eta zuen interesagatik. Eta beste batean ikusiko gea. Arte, beste buru hon izan.